gaurko gazteratu saioa Burlatara hurbilduko da. Bertan, Markel elkarrizketatuko dugu. Ni Markel naiz, 16 urteko mutil bat, eta hemen Burlatan bizi naiz, Ziminan dagoen herri bat. Eta, hori. Eta, zure ikastetxea, askatasun ikastetxea da, ez? Bai. Kate bat zara orain. Bai. Zure zaletasunen inguruan pixkatitz egiteko, bidaiatzea gustoko duzu, ze herrialde gustatuko litzaizke bizitatzea? Bai, bidaiatzea asko gustatzen zait. Eta gustatuko litzaidake Frantziara joategian Parisera, edo goian dauden Norvegiara edo leku hauetara, eta agian New Yorkera baita. Zein izan da bisitatu duzun azken herrialdea? Azken herrialdea agian izan da udan Greziara. Askotan joan garela eta asko gustatzen zaigula. Bizitokiari dagokionez, uste duzu bizitokiak bizipoza eman dezakela? Zure kasuan Burlatan bizitzarela imaginatzen dut, ez? Bai, nik uste dut baita bizipozaren atal bat dela, ze non bizitzaren eta baita zure lagunak edo familia eta bar dauden asko laguntzen du. Ze toki aukeratuko zenuke Burlatatik lasai egoteko? Ni bizi naizen tokia ongi nago nik uste, ze nago gutxi gora bera joaten naizen lekuetatik gertu, eta baita lagunak ditut hemen eta askatasuna baita hurbildut etortzeko beraz. Zara orduan, ez? Bai. Irakurri duzun azken liburua edo gomendatuko zenigukeen filmen bat badaukazu? Liburuak ez ditut asko irakurtzen egia esan da, eta film bat ikusi nuen azkena The Fallout izan zen, dela bizkat Generazion Z-ari buruz eta asko gustatu zitzaidan, beraz, hori gomendatuko nuke. Eta zein dira zure zaletasunak, musika? Bai, nire kasuan musika bibolina jotzen dut 7 urte nituenetik, baita gitarrarekin hasi nintzen orain dela 2 urte, pianoa pixka bat baita jotzen dut, eta abestea asko gustatzen zait. Eta besterik, kirola? Bai, orain hasi naiz gimnasiora joaten, eta oso kontent nago egia esan da. Herriak edauzoak aukera ematen du zaletasun guzti horiek oporitzeko edo? Bai, kasuan Burlatan, musika eskola dugu, kiroldegia baita, polikiroldegia, igerilekoak eta bar, beraz, nire kasuan bai. Gero, kokapenari dagokionez, populazio handia du Burlatak? Uste dut 18.000 pertsona edo horrela, gutxi gora bera. Gazteei dagokionez, uste duzu gaztea asko dauden herria kasunetan dela? Bai, nik uste dut nahiko daudela, baina, ez nuke jakingo zenbat dauden esatea. Baina gazte nahiko daude? Bai, nik ezagutzea, bai. Gazte Bai. Herriak kaleko bizi handia duela esan dut? Depende zonaldea baita pixkat, baina nire kasuan igotzen naiz Iruñara geratzen naizenean ze baita nire lagunak beste tokietan bizi dira. Baina, bai, plazetara joaten bazara beti ikusiko dituzu gazteak jolasten edo horregoten. Orain ingurumen aldaketa edo klima aldaketaren inguruan izan dugu pixka bat. Uste duzu gazteak kontziente direla Burlatako gazteak kasunetan gaiunen inguruan? Ez dakit, kaletik joaten bazara, bai ikusten duzula zaborra adibidez lurretik eta depende nork kontzientzia gehiago du eta beste batzuk berdintzaile, nik uste. Eta uste duzu hitz egiten den gai bat dela edo gehiago hitz egin beharko litzatekeen zerbait? Nik uste gehiago, egunero ez dugu nik uste horri buruz hitz egiten. Ez daude gazte mugimenduak aldaketa honen aurka? Nik uste ez. Ikasketa eta lan egoerari dagokionez, non egiten dituzue Burlatako gazteak ikasketak? Euskeraz baldin bada lehen hezkuntza eta aurrezkuntza Ermita Berrin egiten dugu, eta gero hortik askatasuna ikastetxera pasatzen gara DBH egitera. Eta gaztelaniaz badaude Hilarion Eslaba, gero Regina Pazis, eta gero Ibaialde DBH egiteko uste dut. Eta euskaratuan, esan duzu baina euskaraz egiteko aukera dago Burlatan, ez? Bai. Eta herritik mugitu behar ez? Eta zein ikasketa mota egiten dituzue? Batxilergo arte daude, eta gero
zer? Ba, Jendeak normalean. gero pues, jendea edo unibertsitatera joaten da, edo agian lanbide heziketa batera, normalean. Bueno, genero berdintasunari dagokionez, zer ikuspegi duzue Burlatako gazteok emakume eta gizonen eskubideen berdintasunaren inguruan? Ba, nik uste gazte gehienok dugula ja mentalitatea gaur egungoa bezala, berdintasuna egon behar dela bata eta bestearen artean, eta hori. Eztabaidatzen duzuen gai bat dela imaginatzen dute. Bai, Bale, bueno, orain gazte mugimenduak, non ibiltzen zarete herriko gazteak? Geratzen garenean eta horrela. Normaletan, plazetan edo horrela nik hori esan dut Iruñara igotzen naiz gehienetan, baina... Uste duzu gazte mugimendu berezirik dagoela Burlatakoa berezena? Nik uste ez, edo nik jakitea ez. Bueno, orain pixkat pertsonalagoaren gai honen inguruan galdetuko dizut. Zu naizen elkarteko kidezara, ez da? Bai. Azaldu dezakezu pixkat zer egiten duen elkarte honek eta Bai. nahi duzuna. Bale, naizen elkarte bat da non transexuala adingabeak tratatzen dituela, baita adinekoak ere, baina da elkarte bat hor behar baduzu zerbait, deitzen duzu eta behase behar da burua bezala. Eta da elkarte bat laguntzen dizula pila bat, gero baita egiten dira gauzak edo asteburu pasa bat ez dakit non. Eta hor ezagutu aldituzuzu bezala diren pertsonak, eta hori da. Bai. Zure papera bat? Nire papera da familia bat gehiago, hor gaude familia asko, eta nire kasuan adibidez nire amak deitu zuen, nik kontatu nienean, eta sartu zuten WhatsApp talde batean, eta hor hasi ziren mezu pila bat ailegatzen, argazkiak eta familien ongietorriak ematen, eta gure papera da beste familia bat gehiago. Ze gainera naizen elkartea asko handitu da, ez? Bai, bai, Zure ama izan genuen bere txietatzen duztegun. bai. Vale, bueno. Orain zerbait gehiago azaldu nahi duzu honen inguruan, edo... Ez nik uste ez. Hizkuntzari dagokionez, normalean ze hizkuntzatan aritzen zarete Burlatako gazteak? Gehiena gazteleraz, baina niri gustatuko litzaike gehiago euskeraz aritzea. Zaila da. Baina, bai. Natura bat hartzen, zaila da hori aldatzea. Bai. Eta orain kirola eta kulturari dagokionez, uste duzu Burlata kirola egiteko edo kulturalki aukera ematen duela? Bai, nik uste baietz. Dago eskubaloi taldea, futbol taldea, musika eskola dago hemengoa eta gero pribatu bat baita, beraz. Zuk musika ikasten duzula esan duzu, non ikasten duzu? Bai, Hemen? nik ikasi nuen Hilarion Eslaba musika eskolan, eta gero igo nintzen kontserbatorio profesionalera Pablo Sarasate, Pareñaingoa, baina gero jaitsi naiz berriz ona, eta oso gustora nago, egia esan da. Aukera emate dute helduagoak diren Bai. edo bakarrik? Bai, badago heldua baldin bazara sartu zaitezke berdin, eta daude helduen taldeak, baita helduen abesbatza bat, eta dago dena, rollo oso ona dago eskola arteko kideetan. Eta, dantza talderik dago edo... Bai, euskal dantza talde bat dago Larratz izena duena. Nengo gazteek nola ematen duzue normalean denboraldea, zer egiten duzue? Edo deskantzatu, baita, ikasketekin eta hola deskantzatu edo mugikorrarekin baita egoten, eta gero lagunekin ateratzen, buelta matematera edo afaltzera, eta... Aukera ematen du Burlatak, esialdirako... Bai, joan zaitezke bestela parke batera edo taberna batera zerbait hartzera, eta nik uste baiatz. Festa egiteko Burlatan? Bai, badago. Iruñara joatea? Bueno, depende ze fetxetan edo ze datetan joten garen. Harremanei dagokionez, nora sortzen dira harremanak herrian? Saretatik edo
Instagramendik edo geratzen zarete edo betiko lagunak? Pues gehienean ikastetxeetan hor lagun berriak egiten dituzula, edo sare sozialetan agian baita pues, norbait jarraitzen duzu eta agian pues, asteen zarete hitz egiten, baina gehienetan ikastetxean lehen hezkuntzan egiten dituzun lagunak, gero zure lagun ohiak izaten dira. Zer ikusi behar dugu burlatan bai edo bai? Bai, burlata herri ona da, baina ez da agian Iruñara joaten bazara ikusi behar dituzu monumentu hauek edo... Zein da zure txokorik gustokoena? Txokorik gustokoena? Nire txondan dagoen nogalera hori dagoela zuhaitz asko eta bar. Hori izango ditzatek agian. Zein dira herriko egun seinalatuak? Egun seinalatuak, burlatako jaiak nik uste dut, eta jazta. Bai. Imaginatu besteko pertsona bat etortzen dela, ze plan egingo zenioke burlatan? Egun batean edo batean? Egun normal batean. Buelta bat ematea, agian zerbait pintxo bat edo zerbait hartzea, eta hori, pixkat herria ikustea. Bueno, sare sozialen erabilera, ja bukatzeko, Bale. Zein erabiltzen dituzu? Zeintzuk dira zure sare sozial gustokoena? WhatsApp, lagunekin edo amarekin edo familiarekin hitz egiteko, Instagram baita asko erabiltzen dut, eta TikTok. Eta zenbat denbora galtzen duzu? Nik uste gehiegi, baina bueno. Zein da denbora gehien kentzen duzun sare soziala? Nik uste Instagram eta TikTok, horiek bi artean. Azken denboralean agian TikTok, gehiago. Zeintzuk dira sare sozialen alde onak eta alde txarrak? Alde onak nik uste ongi pasatzeko beste metodo bat dela edo lagun berriak egiteko eta bar, eta alde txarrak beti esaten direnak. Dagoela hate asko eta duzula sartu besteengan informazio txarra eta horrela. Eta haien erabilera txarra baita. Ziberbullyingaren... Hori xe baita. Bai. Ezagutzen duzu kasurik ziberbullying? Orain ez zait etortzen burura, baina segurazki egongo direla. Bai. Zer gabezu ikusten diozu bere erabilpenari? Gaizki erabiltzen badituzu oso gaizki atera altzarela edo lehen esan dudana norbaitengan informazio edo egiaz den informazioa esatea eta gauza horiek. Jartzen du hemen gizarte bakartiagoa eragiten dutela sare sozialek, uste duzu hau egia dela? Nik uste dut bai eta ez. Alde batetik bai, igual altzarelako automarginatu edo zure logelan mugikorrarekin, baina beste aldetik ongi erabiltzen baduzu, nik uste erabilera ona ematen badiozu ez dizula hori egiten. Ja nire partez bukatu dugu, zerbait gehitu nahi baduzu edo zerbait faltan bota baldin baduzu? Nik uste ez. Nire ustez ongi. Kaixo, Xumar, zen moduz? Ongi, epe. Bueno, eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik. Zu zer non ikusi plataformako kidea zara, beraz, gustatuko litzaidake pixka bat proiektu honen inguruan aritzea ez, eta hasteko kontatzea zer da, zer non ikusi, zer da proiektu hau? Bueno, web horri bat da, zernonikusi.eus, eta azken finean bilatzaile bat da. Bilatzaile honen helburua da, sarean, oroar, euskaraz dagoen materiala, nolabait zentralizatzea. Jendeak euskaraz kontsumitu nahi baitu ikusentzunezkoak sarean, bizkat referentzia moduko bat izan nahi du zer nahi ikusik, hortikan klik gutxitan, bai plataforma desberdinetan, baditugu beste, aipatuko ditugu multimedia kanal desberdinak eta bar, dagoen eduki guzia hor zerrendatuta dago, bilatu daitezke filtro edo iragazki desberdinen arabera, plataformaka edo azpidatziakin dagoen edo bikoiztuta edo dena delakoa, eta gure helburua da, erraztia pixkat, euskaraz ikusi nahi ditunak edukiak interneten,
lan hori erraztia eta hori bilatzailean helburua hori izango litzake azken finean, bueno, pentsatzen dugulako sorgin gurpil bat dela hau eta zenbat eta errexago jarri jendiari euskerazko edukiak topatzea eta kontsumitzea, zenbat eta eduki gehiago kontsumitu, plataformak eta ikusiko dutela, bueno, merezi dula euskeraz bikoiztia, azpidaztia eta eta horregatik sorgin gurpil hori pixkat alimentatu aldera edo, nahi izan dugu hori, ahalik eta errazen jarri jendiari. Eta noiz sortu zenuten web orrialdea hau, ezakizu hasieratik egon zaren edo... Bueno, hor elkartu ginen jende bat, pixkat kezka genuna gai honen inguruan, ikusten genuna urte bete pasatxo izango da edo, ikusten genuna orokorrean ikusentzunezkoa kontsumitzeko modua erabat aldatu dela azken urte gutxitan, eta kezka genuen euskararen presentzia ia bat ere etzeolako ez plataformetan, bueno, elkartu ginenetako desente guraso ginen, eta seme-alabekin eta ikusten genuen kontsumitzen zituzten eta zituzten referentzia gehienak YouTubeen gainerako zeratan, denak erderetan zirela, ez? Orduan, hortikan sortu zen kezka duela urte eta piko, ikusi genuen referentzi bezala Katalunian dago desde el sofá.cat, izango litzakela gure anaia edo aidia izango litzakena, baina katalanez, orduan haiek pixkat lentzio hasi ziren eta haien idea hartuta, esan genuen, guk ere zengatik ez dugu sortzen olako zera bat, web horri bat eta bilatzaile bat, eta azkenean polik-polik hasi ginen, gaur egun ja plataforma gehienak sartuta daude, oain berriki Movistar Plus ere sartzen ari gara, eduki batzuk baditulako eta hasi ginen gutxiokin, hasi ginen 3 plataformakin, eta hor zeudenak igotzen, eta, azkenean ari gara polik-poliki urte eta pikontan lanian, aipatu behar dugu, azken finean auzolanean ari garela. Dena ditugu gure lana, gure familia, gure bete beharrak, eta horietenatik aparte, jartzen dugu aldugun denbora, proiektu ontarako, ez du inongo irabazi asmorik, azken finean, iten dugu euskeran gatikan eta ikusentzunezkoen gatikan. Orduan, bakoitzak alduna aportatzen du, eta batzuk hori gaude gehiago alor batzutan, beste batzuk gehiago alor teknikoan eta web horria montatzen eta pixka tripak eta montatzen eta beste batzuk, aipatut plataformak eta baita badugu beste sail bat dela zinemetan euskeraz dauden edukiak, non ikusi, ez? Baina adibidez, asteburuan ditugu Irati, estreinatzen da, Momiak dago aurrentzat eta sortu dugu atal bat edo zinemetan euskeraz daudena, ikusteko herrialdez herrialde, Araban, Lapurdin, Nafarroan ikusteko ze zinemetan ematen den egun bakoitzean, eta pixka nolabait zentralizatzeko Euskal Herriko euskerazko emanaldi guztiak. Ez dire normalian gehiegi, zinemetan tamalez euskera ia batera ez delako entzuten, justo asteburu hontan koinziditzen dute film desentek, orduan, jendia animatu nola ez, zinema euskeraz ikustera, baina, batzuk atal hortan dabiltza gehien bat, ez da erresa ikustia Euskal Herri osoan realidade ezberdina daude, eta denak zentralizatzea emanaldi guztiak eta ez da erresa, batzuk hortan zentratuta daude, azkenean lantaldetxo bat gaude, eta alduguna iten ari gara, baina, polik-polikia lantaldia gerota zabalago iten ari da, eta, jendia bere borondatez esatu, nik zinemena ingo dut, nik aportatuko gehiago, ni Netflix utzi, niri ez dakit zer, hortxe, auzolanean ari gara poliki-poliki martxan. Eta, gaditu nahi zu jakin, badakigula ez direla euskaraz eduki asko sortzen, baina ni gaditu nahi nizun proiektu hau egiterako orduan, zein izan da zuk izan duzun nolabait, zer iruditu zaizu, bilaketa hau egiterakoan, ikusi duzu benetan ez dagoela eduki askorik, badagoela baina ez dugula ezagutzen, nola izan da? Nabarmenduko nuke lehenengo gauza, realidadia bain dela urte eta pikotik onera, desente aldatu dela, eta gehien bat pantailak euskeraz ekimenari esker, hasi ginenean plataformetan ia etzegon euskerazko edukirik, eta gaur egun hori pantailak euskerazek egin duen lanari esker, badaude eduki desente, bai Netflixen, bai Primeen, bai gainerako plataforma nagusitan, badaude eduki desente. Orduan nik azpimarratuko nuke azteko hori, ziren ginenean eta gaur egun, aldatzen ari dela lan pila dagoiteko gaindik, dudik gabe, baina aldatu da desente. Egia da, hasiera batean, adibidez Filmin plataforma izan zen, aspalditikan plataforma txikia da, Katalunian du sedea, eta beti izan du sensibilidade gehi euskerakiko,
Orduan, hasi ginen filminen zeuden edukiak eta igotzen, egia da filmin guain pixkat atzera gelditzen ari dela, beste plataformak, claro, aurrekontu asko handigoa dute, ez dute zer ikusirik, baina ari dire film desente gehien bat azpititulatzen, eta filminek, bere txiki hortan mantentzen ditu, zinematik pasatzen diren Zine Euskadi bikoizten ditunak, gero filminek normalian handik hilabete batzutara igotzen ditu, eta ederra da. Baina baita egia da, plataformez gain, karo, azkenean plataformak ordaindu inbar dituzu. Errepidetza auki barra duzu, ikusi ahal izateko, plataformez gain nahi genuen debalde interneten dauden edukiak ere egotia gure bilatzailean. Adibidez, YouTubeen daude kanal desente euskerazko edukiekin, daude sortzaileak bai YouTubeen, bai Twitchen eta euskera sortzen dutenak, eta hor guain lanketa egiten ari gara, urrengo puntu fuertia izango da, bai YouTubeen dauden edukiak ikusiarazteko, ari gara pixkat forma ematen web horrian atal berezi bat iteko, iruditzen zaigulako adibidez, aipatu duzuna, uste baino eduki gehiago dagoela YouTubeen euskeraz, baina ez da erresa topatziaz, ez da baino zentralizatuta. Orduan, guk nahi du hartu lan hori iruditzen zaigulako, lan ederraiten ari dela gehien bat sortzaileak eta YouTuberrak eta Twitchen dabilen jendia eta lan ederraiten ari dela, baina ez da nolapait bisibilizatzen edo zaila da ikustea ez da holako inon zentratua. Orduan, edukiak egon badaude, gure asmoa hori zen, pixkat ikusteko, norberak filtratu dezake, etxean demagun dituzula kontratatuta filmin, Netflix eta Prime. Aukeratu izazkezu 3 plataforma horiek, eta orduan plataforma horietako eduki bakarrik agertzen zaizkizu, eta berdin esatuzu, YouTubeen ematen bali maiozu, bertako eduki guztiak agertzen zaizkizu, ez? Orduan, helburua bai bada nolabait hori denak zentralizatzea, eta hortan ari gera, lanean nahi baino polikixio, baina ari gera. Eta orain esan duzunaren aridan, noizbait elkarrizketaren batean gai hau atera da eta eduki sortzaileren batekin hitz egiten euskaldunak zirenak, baina igual bere edukien parterik handiena gazteleraz egiten zutenak, ez? Eta ni galdetzen nien zergatik euskeraz jakin da, zure edukia gazteleraz egitea, ez? Eta beti nolabait argudioa da gazteleraz egiten diren edukiak gehiago kontsumitzen direla, ezta? Zer uste duzu horren inguruan? Galdera potolua da hori. Hori beti ikusi dugu, ez? Ikusi dugu musika taldetan, erabaki izan dutenak euskera zein gazteleraz, o inglesez, edo ikusi dugu pelikuletan, igual itema dugu gazteleraz, beti ikusten da. Hor garbiago, bakoitzak erabakiko dula, euskarakiko duen sensibilidadean arabera, zenbateño den bere lehentasuna, zenbateño ditun beste lehentasun komertzial batzuk, ni hor, ez naiz, inor epaitzen sartuko, noski, gazte jendiak ikusten bali magatxuta, animatu dudari gabe, euskeraz konsumitzera, euskeraz sortzera. Azkenean jendia YouTubeen adibidez, edo Twitchen edo gaur egun dauden beste 1000 plataformetan, zenbat eta eduki gehiago eman gaztei ikusteko, zenbat eta referentzi gehiago eduki euskeraz, euskerak aukera gehiago izango ditu bizirauteko eta referente izateko, ez? Eta garbi dago, beti pentsatzen dugu euskerazko ikusentzunezkotan gehien bat aurrei begira, ez? Gurason begiradatik behintzat, baina egia da, modu natural batean naturalizatu izan da aurrek pelikulak euskeraz ikustia, baina iristen da nerabe zaro punto bat, karo, ez dago edukirik nerabeentzako eta automatikoki pasatzen da gaztelera, eta hortik heldutan gazteleraz ikustetu pelikula guziak, ez? Orduan, gure helburua luzera begira, izango litzake noski segitzea, euskeraz kontsumitzen, nahi dunak bikoiztuta, nahi dunak jatorrizko bertsioan azpidatzita, hori ere beste meloi bat izango litzake, gu horrez gara sartzen guk, gauden aukera guziak plazaratu nahi ditugu, baina izango litzake helburua, nerabezaroan jarraitu alizatia kontsumitzen saretan, dena delakotan euskeraz, eta modu natural batean, helduarora iristerakoan ere, ez, segitzea euskeraz ikusten filmak, bertsio jatorrizkoan, bikoiztuta nahi den bezala. Horregatik diot, kriston lana dagoela egiteko guaindikan, baina noski guk zerango dugu, animatuko dugu jendia, euskeraz sortzera eta euskeraz kontsumitzera alde guzita, noski. Beraz, lan honetan nola lagundu dezake jendeak esaten duzuna, ez, kontsumitzen eta horren alde egiten?
Bai, noski, guk ez dugu esango plataforma hontan inskribatu hau bestian, hori etxe bakoitzak, familia bakoitzak erabakiko du, baina bai, deno jartzen badugu gure ondarra letxua, euskeraz dauden eduki horiek ikusten, ez? Ze, bai, aipatu bezala aurretan, baina baita helduetan ere. Ze Netflixek, Primek dira bi plataformako gehien euskaratzen ari direnak eduki esente azpidazten dituzte, orduan hori logikoki gehien bat helduentzako egiten dute, orduan noski helduak ere animatu, euskeraz kontsumitzera plataformetan, gehiago igual saretan, Twitchen, YouTubeen eta igual gehiago gazteen erabe, gaztetxoi begira izango litzake, baina bai, hombre, jendia animatu kontsumitzera, aipatu nahi dugure, tristia iruditzen zaigula, eta ez lukela hola izan behar, euskera zera komertzial bat izatea, ez? Plataformek esatea, bueno, rentablia da euskera egitea, ez, osea, gure ustez, ez da rentabilidade kontua, legez bermatua omerko litzake euskerazko edukiak egotea, hor dago, legea, bueno, hortan dabiltza eta nahiko katramila badago horren inguruan, baina bitartean, egia da, gure esku dagoen hori, kontsumitzen badugu euskeraz eta zenbat eta errexago jarri plataformei, aitzakirik ez eman esateko, baina inork ez du ikusten euskeraz, hobeto, ez, orduan. Hori izango litzake modu bat, kontsumitzea, inguruan zabaltzea, noski jendiari, hori bakoitzak egin dezaken arabera. Eta gero, gure erabegira, jendia preste hongo balitz pixkat laguntzeko zer non ikusin, gauzak eguneratzen eta leno aipatu dugun bezala. Nik hartuko ditut, Nafarroko zinemak eta behiratuko astero, zer dagoen euskeraz, eta igoko dut, eta badago jendia hola aportatzen ari dena, orduan norbait animatuko balitz hortara, gu pozik, noski. Bai, hori gaditu behar nizun, zuen plataformaren edo web orrialdearen kasuan nola lagundu dezake jendeak, nola jar daiteke kontaktuan zuekin edo nola egiten duzue hori? Kontaktuan jartzeko izan daiteke sare sozialen bitartez, baitugu Instagrama eta Twitterra, web orrian bitartez ere, kaixo abildua zernonikusi.eus hor kontaktu gogoan horre idatzizkero ere bai, eta hori, aipatu bezala, gaude administratzaile edo pixkat talde zera bat izango litzakela motorra edo, eta gero daude kolaboratzaile desberdinak, orduan bakoitzak aportatu nahi dunan arabera, laguntza guzia ongi etorria da. Osea, jendia mentalizatu auzolanean iten den proiektu bat dela, orduan aportazio guztiak ongi etorriak izango diela, eta jendia laguntzeko gogoz hurbiltzen bada, beti atiak irekiak izango ditu, dudik gabe. Primeran ea jendea animatzen den. Ez daki zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken, edo zerbait gehiago kontatzea. Ez, aipatutako, asteburu hontan, asteburu polita dakagu zinemetan, eguraldiak ere laguntzen du zinemara joaten, orduan jendiari animatu, azkenean aipatu duguna, berez ez luke diruan arabera egon behar euskerak zinemetan eta bestetan, baina egia da, irati bezalako pelikula bat bertan eginda eta kriston epikotasun horrekin eta ongi ongo litzake jendiak erantzutea eta zinemak betetzea asteburu hontan, urrengoan eta bar. Orduan besterik gabe, gure web orria hor dago eta gure ondarra letxoa hor dago, baina bestiak egiten dutena ere, rekonozimendua behartzaiola eta Paul Urkijo eta lantalde guztiak egin duten lana izugarrizkoa da, eta animatuko nuke jendiari erantzutera, asteburu hontan eta datozen egunetan. Mila esker gurekin hitz egiteagatik eta noski egiten duzuten lanagatik. Eskerrik asko zuei. Agur. Aio. Amaren bularretik jaso nituen kontzientzirik gabe lehenengo hitzak baitaren besoetara jauzi eginik eman zizkidaten unibertsoak amonaren eta aitonaren kontuetan aginduri xamur baten beroa zetorkida bideari ekiteko ean
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.